Balizu ez nebela pentsaien, malkuak azaletik jausten. Aldatu naz, egina sentitu, zakoi batzuk, animagotu biurte derra, laguntza eskatu zuen eskutan jarri, katiak apuntu inoken zau geldituko. Bizitzari begira ez da nilun hau da, nire garaia. Ez dut zen nik soberanoa ma. Oraina, ez da nizan gua. Au? Ez da zura brega. I got cheese, they're multiplying, and I'm losing control. Got the power. Vanilla! Lasai, tía, hartituko dugu zinetako luke egoki bat. Tio, eske nahi zentilen ni. Eske, konturatu naiz, osea, mila look probadot eta esa guztien bat bez. Enez ni zentilen. Osea, ni oin entero naiz, hain beste look probauta gero, osea, izan minizela nahi zen mogukua, eta nire ropiak niri definiken dozt.